Txomin, falta da. Non dago Txomin? Gaixorik dago. Gaixorik dago, gara honetan eta... Barizela dauka. Barizela? Bai. Zuek pasatu duzu barizela? Ni bai. Nik ere ez, eskerrak ez den gaur etorri. Baina, bueno, nakiak. Gaur, beti bezala, hasiko gara egunarekin. Barekin segun dugu gaur? Ostirala. Ostirala, oso. Baina gaur da, apirilearen 28a. Eta apirilearen 28an mundu mailan... Andoni, mesede. Andoni, baina lanera etorrizara eta gaixori. Jesus, maneta jasio, baina Andoni. Aien, baina... Basida. Txomin hasi zen atzo! Txomin hasi zen! Jarri eskua, jarri eskua. Jesus Beneta Jose. Bueno, orduan gaur, lan osasunaren nazioarteko eguna ospatzen da mundu mailan. Bai? Eta orduan, osasuna mantentzeko zer egin behar? Ondo jan. Eskuak mesedez, oso ongi. Ondo jan. Ongi jan behar dugu. Kirola egin! Zer egin behar dugu? Kirola egin behar dugu. Zer gehiago? Zukua hartu behar dugu. Goizetan. Goizetan. Zuk hartzen duzu? Batzuetan. Batzuetan hartzen duzu? Ikusiko duzu, Andoni. Zeinaska. Eta Iribas virusarekin elkartu da. Txintxo, bagoaz lanera, gaixo egon arren. Huertzela Iribas virusak badira, erazen botika daukagu guk hemen. Huertzela Iribas virusak badira, erazen botika daukagu guk hemen. Gure herrian, horrelako mutazioa dugu gure herrian. Eta zer egin behar dugu virus hauen kontra? Kakatu! Borroka egin behar dugu. Oso ongi. Manifestazioak. Manifestazioak egin behar ditugu. Zer gehiago egin behar ditugu? Elkarretaratzeak egin behar ditugu. Lanuzteak. Greba. Hori! Greba! Pelota! Gaixorik lanera? Eskerrik asko. Gaixotzea ez da delitua. Gaixotzea ez da delitua. A ver, deno. Gaixotzea ez da delitua. Gaixotzea ez da delitua. Gaixotzea ez da delitua. No es delito estar de baja. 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 Estamos al aire. Gure Osasuna. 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 Estamos al aire. Eta delitua. Baja egotea. Eta delitua. Baja egotea. Eta delitua. Baja egotea. Eta delitua. Ez. Murrizketarik ez.